Dirua bagenu eta euskarazko telebista osoago bat eta esagun duke kompetitiboago bat lortze aldera, bai imaginatzen dut hor, goizetan, bai imaginatzen dut programa bat, informazioa, tertulia, trafikoa, eguraldia, debateak, elkarrizketako morea bildu ditzaken programa bat, jarriko nuke irutzen zen, eguardi aldean hor biltzen dela ere, etxeetan dauden persona, helduen entzako, edo, bueno, etxean egoten diren personen entzako eskaintzaren bat egon daitekela, beste erabatekoa, eguardietan informatiboa beharko litzateke, eta irutzen zen, bueno, behar bada, lehenengo orduetan edo eguardietan ere, aurrentzako programaren bat egotea ondo legokela. Eskaintza general horretan. Aurrentzako esaten duenean, eta behiru momentu enten esate baterako, aurrentzako programazioa da, baina aurrak falta zaizkigu. Hor behar bada, gure produktuak, gure programa falta zaizkigu. Hor, irutzen zaitu txune hori ere bete beharko genukela. Arratsaldeak, tertulien, erreportajeen, magazin baten faltaren abari dut. Irutzen zaite Euskal Telebistak izan dituela, magazin onak, ederrak, potenteak, eta hori faltan daukagula momentu honetan, Euskal Herriko eguneroko errealitate hori euskaraz eskainiko diguna. Seriak baten faltan botatzen ditut, faltan botatzen ditut humorezko programa gehiago ere sartuko nuke. Irutzen zaitu hor, bueno, pelikula gehiago sartuko nuke, segura aski horrek eskatuko liguke ez kante bakarra baizik eta ba, euskarazko bigarren kate bat baita alduentzako ere egitea. Lehen esan dugun bezala, programa sektorialak ere eta tematikoak ere gehiago landu ahal izateko, gauza asko egin ditzake.